urrun dira hortziko. Deserria eslekua da, han izanik hemen edo hemen izanik han izatea. Deserria bada bakardadea eta biluztasuna, bada sentimentu babesgabeen kontakizuna. Baina norbere burua berrasmatzeko aukerare bada, geografia berrietan saiatzekoa. Norberaren gorputzetik exiliatuak ere badira, etxerako bidea ahaztu dutenak, itzuliarren bueltatu ez direnak, bidea aberri bihurtu dutenak. Gai soziala bezain intimoa da deserria, eta nere egin dut. Norbere baitako kartografietan bidaiatzera gonbidatzen zaitut. Gogo eta eraginez norbere aberriaz eta atzerriaz, norbere emozioen geografiaz. Ni ez naiz zigorretan hilko, aretzan eroriko naiz, gerrako geziak lez. Selban obiratuko naute, lenguzu eta lagunen, gutunez estali.